hau serian kokatzen da, ia zortzirean eta hogeigarren urtean. Carmen zigarro fabrika batean egiten du lana, egiako tabakalera fabrika batean bezala. Plazan soldaduak agertzen dira, eta ur batzuk imitatzen dituzte.
dio Carmeni kasurik egiten, eta Carmenek lore bat botatzen dio. Don Josek lore hau zeintzerakoan liluratu egiten da, eta Carmenekin maite mintzen da. Eta ondorioz bere lanposturik bota egiten diote.
jeloskon dago eta Carmenen gana hurbildu zera esaten dio. Carmen, zuregatik denontziko du maite zaitut eta nire izango zara. Ni ez